Barratsaldeon guztioi, bueno, neuk ere Oskarrek egin duen bezala, ba, lehenik eta behin gogoratzea hemen egon nahiko lukeen jendeaz, hemen egon nahiko luketen guztiez eta ezin direnak egon. Bueno, ba, hemen txegaude, 2011-tik 6 urte pasa dira, 6 urtek askorako ematen dute, kasu honetan ere askorako eman dute, barregiteko, elkarrekin barregiteko aukera eman digute, ez dakit, batzuk Peio Maiorga ikusten dut, Oskar ikusten dut, batzuk gogoratuko zarete, ez dakit, 2011-an kursalen egin genuen gidoiak alaginduta, egin genuen kadeneta batez, edo orain dela, bueno, jabete eskaz, Maialenek eta biok, Bordelen botata geratu ginenean, ez da, hiru orduz tren geltokian, negar egiteko tarteare izan dugu, eta nik gaurkoan Aitziber Sarasola lagun eta lankidea ere gogoratu nahi dut. Eztabaidatzeko tartea izan dugu, adostasunetara iristeko ere tartea izan dugu, geure helburuak lortzeko, batzuetan, beste batzuetan ez, izan dugu tartea asmatzeko, batzuetan, beste batzuetan ez, beste batzuetan erratu egin gara, seguraski. Bazken batean une alaiak izan ditugu, une tristeak ere izan ditugu, batzuetan etxipena sentitu dugu, lan handia egin arren asmatu ez dugunean, edo emaitzek lagundu ez gaituztenean, baina hainbat eta hainbat momentu ilusio handiz bizi izan ditugu, eta nik asko dauzkat gogoan, nik Joseba Zirone Iruñeko alkate makilaz ikustea, eta beste hainbat eta hainbat alako irudiak gogoratzeak, ba, ilusio hori ere gogoratzen dit, ezta? Orain dela 6 urte abentura bati ekin genion, abenturak abiatzen direnean, ba, seguraski ez gara jabetzen, ez dakigu, zehazki abentura horiek noraino eramango gaituzten, ezta? Baina ekin genion ilusioz, ekin genion ausardiaz, ekin genion gure herriarekiko konpromisoz eta determinazio osoz. Momentu horretan, alderdiek, momentu horretan herritar askok ausardia hori izan zuten, izan genuen, eta gai izan ginen, herri hau eta herritarrak alderdi interesen gainetik jartzeko. Momentu horretan ere, ba, segurazki zalantza asko izan ziren, kezka asko izan ziren, beldura handiak ere izan ziren, baina lere aurrera egin genuen. Urduri geunden, batzuk asko, kriston marroia jamare izan genuelako, udal askotan, parlamentuetan, gutako askok ez genukalako inolako esperientzia politiko instituzionalik, eta esan behar da, erreza izan zen, ba ez? Etzen batera erreza izan. Hasierak bereziki, etziren batera errezak izan. Batere, baina Jasonek ere aipatzen zuen arrotasuna, eta neuk ere, nik erabateko arrotasunez. Esan behar dut, nik begirada atzera botatzen dudanean, oso harro sentitzen naizela denon artean eraiki dugunaz eta denon artean egin dugunaz, gure akats guztiekin ere, gure akats guztiekin ere. Eta esate baterako nik Nafarroaz apur bat hitz egin nahiko nuke. Nafarroan aldaketa gauzatzeko, zalantzari gabe, ezinbesteko tresna izan delako eta izaten ari delako eta izango delako EH Bildu. Eta naiz soilik ari aritmetika elektoralaz, ze aldaketa politikoa edo egun daukagun egoera instituzioetara iritsi baino askoz ere lehenago, urte luzez kalean mamitu da, herri mugimenduetan mamitu da, bestelako esparruetan mamitu da, lantokietan mamitu da, eta EH Bildu osatzen dugun gizon eta emakumeok gaitasun eta indar handia erakutsi dugu prozesu horretan guztian, urte luze horietan, erregimenari aurre egiteko, erregimenaren politikei aurre egiteko, jendartea aktibatzeko, beste sektore batzuekin elkarlanean aritzeko eta adostasunetara iristeko. Eta Nafarroan aldaketa politikoa lortzea, edo egun daukagun egoera behintzat, UPN instituzio nagusietatik ateratzea, ba ez da erresa izan. Eta aldaketan sakontzea, ez da erresa izaten ari, gauzak argi esan behar dira. Eta aurrerantzean ere, ez da erresa izango, baina egiten ari gara. Eta egiten ari gara determinazio osoz, eta egiten ari gara konpromiso osoz, eta egiten ari gara koherentzia osoz. Azken batean, Nafar herritarrei, kasu honetan, baina oro har,
Euskal herritar guztiei agindu diegulako Euskal Herria Bildu, Euskal Herria Bildun daukatela tresna eraginkor bat jendarte askeagoa, jendarte duinagoa, jendarte justuagoa egiteko. Eta geuk, geure hitza beteko dugu. Eta bide horretan, ba, urratxe, nik uste urratxe sendoak eman ditugula, batzuk eta momentu batzuetan urratx luzeagoak, beste batzuetan laburragoak, baina nik uste zalantzarik ez dagoela, oraindik ere bide luzea daukagula aurretik, asko daukagula egiteko, daukagun, eskuartean daukagun tresna politiko hori eraginkorragoa izateko eta tresna politiko hobea izateko herritarren mesedetan. Eta nik hiru arrazoia aipatuko ditut. Lehena, de facto, Euskal Herria Bildu aspalditik delako koalizio soil bat baino gehiago. Aspalditik. Eta momentu honetan esan dezakegu hori horrela izan arren eta hainbat jende horrela sentitu arren, oraindik ere ez diogula benetako forma eman horri. Eta badela denbora asko, sensazioa daukagula askok beti gaudela transiziozko egiturekin, transiziozko formulekin, eta badela garaia, geure erabakiguneak benetan definitzeko, eztabaida markoak definitzeko, zuzendaritza bat hautatzeko, eta bereziki, jendarteari aukerak zabaltzeko, hori zen azkeneko hauteskunde orokorretako kanpainan erabili genuen leloa, ezta? Aukerak zabaltzeko. Ba, momentua iritsi da, eraberean, hainbat jenderi aukera gehiago zabaltzeko EH Bilduko kide eta partaide aktibo sentitzeko. Bigarrenik, esango nuke, konbentzituta gaudela, herri honek askatasunean, justizia sozialean eta bakean bizitzeko daukan aukerarik onena EH Bildu dela. Tresnarik egokiena EH Bildu dela. Eta horregatik egin behar dugula tresna egokiagoa, tresna eraginkorragoa, tresna sendoagoa. Eta hirugarrenik, eraberean, konbentzituta gaudelako EH Bilduk daukan potentzialidadeaz. Konbentzituta gaudelako EH Bilduk ez duela, askok nahiko luketen arren, EH Bilduk ez duela bere goia jo. Eta EH Bildu barruan, oraindik ere, ez dagoen indar asko daukagula askatzeko. Eta potentzialidade hori guztia herritarren mesedetan jartzeko. Eta horretarako, ba, subjektu politiko sendoagoa bilakatzea ezinbestekoa da, eta sei urteko ibilbide honetan urrats berri bat ematea. Orain dela sei urteko ilusio berberaz eta ausardia berberaz. Nik azken hitza militantziari eta hautetsiei, hemen hautetsi batzuk ikusten ditut, bereziki udal hautetsiak, parlamentario batzuk ere bai, eta militante asko eta asko. Politika gogorra da, jakina, politika instituzionala zer esango dizuet. Oso gogorra, batzutan krudela, ere bada, ezta? Beti biltzen gara lanez gainezka, baliabide gutxirekin, nekatuta, bakardade sensazio ikaragarriarekin, gainera sensazioa da egiten dugun lan guztiak gero oso etekin gutxi ematen digula, jendartea ez dela enteratzen egiten dugun lan guztiaz, gauza bera gertatzen da herri mugimenduetan lanean ari zareten guztien aldetik, eta nik horregatik uste dut sortzen ari garen eta eraiki behar dugun EH Bildu berriak arreta berezia jarri behar duela pertsonetan. Pertsonen zaintza zentzu zabalenean. Ezin iritsiz ibiltzen garenean geure burua ere zaindu behar dugu, elkar zaindu behar dugu, benetan gure herriari daukagun onena emateko gai izango bagara, lehenik eta behin, pertsonak, beti esaten dugu pertsonak, ardatz ditugula, pertsonak helburu ditugula, pertsonen ongizatea bilatzen dugula, guk geuk ere hori etxe barruan bereziki zaindu behar dugu. Arnaldo hori entzun nion, orain dela 10 bat egun, elkarrizketa batean, ahoz ahon edo esaten, eta ados nago berarekin, esaten batzuek, seguraski, ba ez dauka zuela, ez dauka gula, oroar, nekatzeko seguraski, edo agian, nekatzeko eskubiderik, gutxienez, azkeneko presoa kalean ikusi arte. Seguraski, ez ordura arte bakarrik, baizik eta Euskal Herri librea ikusi arte,
pertsona guztien eskubideak errespetatuak izan arte, eta benetan jendarte justo eta duina eraiki arte. Kontua da, nekatu nekatzen garela, jakina, pertsona garelako, eta nekatu nekatzen gara, baina badago, lepoan hartu eta segi aurrera kantak dioen bezala, badago gure kasuan, beste batzuek, segurazki ez daukaten zerbait, eta da gure erronkak oso handiak direla. Eta gure erronka nagusia, segurazki, ez datzala zenbat eserleku lortzen ditugun parlamentu edo udal batean. Baizik eta gure erronka nagusiak direla Euskal Herri askea, Euskal Herritar askeak, Euskal Herri duina lortzea, eta prozesu honek balio behar du helburu horretan urrats bat gehiago emateko. Eta nekatuta egoteko eskubiderik ez daukagunok ere, baindar berritzeko. Nire aldetik, lanera animatzea, hemendik aurrera ditugun batzar guztietan, benetan, eztabaidarako tartea ematea, eta eraiki dezagun denon artean, honetarako guztirako balioko digun, tresna eraginkorrak. Beraz, animo eta lanera, gora EH Bildu.